Baionan euskal ikurrak daude nonai, baina hemengo historia gaskoia da ere, 400 urtez hemengo hizkuntza ofiziala izan zen, artxiboak oksitanoz dira, Baionarren abizen asko bezala, toponomia ere gaskoia da. Que parlam le basque ou le gascon, mais que l'ai appris à casa, pour moi, comme la première langue que le gascon. Gaur egun 2 milioi lagunek hitz egiten dute oksitanoa, Frantzia hegoaldean, Italian, Monakon, Aran Ibarrean, Katalunian eta baita Baionan. Taiuk ez gascon. Berpaderamen, mais qui a yen qui vol autre cause. Gaskoiaren presentzia nabarmena da, Lapurdi eta Nafarroa bereko iparraldeko herri hauetan, baina transmisioa eten da, berpizteko saiakerako kulturaren bidez egiten dira orain. Euskara eta gaskoia hemen elkartzen dira Lapurdiko hiriburuan, bien arteko borrokatxoak bukatu dira, orain elkarlanaren garaia da. Adibidez, irratsaioak gaskoiez eginez Lapurdiko euskal irratian edo bizkuntzan hezkuntza artistikoa. Diskurso bat garatzen dugunean eta oso garatzen dugula gure zilborretik, ez? Eta gure zilborrarentzako. Eta batzuetan anzten dugula ingurura begiratzea eta Bidasuneko printzerri hoian gaskoia eta euskaran hasten dituzte. Adibidez, zizare erraiteko erraiten zen taloz, gaskoinez bezala. Oksitanoaren berri emanen dute Durangoko azokan, baina ez da bakarrik gure lehen auzokidea, gure artean bizi den aberastasuna baizik.